lanean asteragoaz, eta lehen da biziko platera, askotariko frigituak, ezta? Hori da, fritos varios, betiko... De toda la vida esaten Beti dana. gure amaman garaiko platera, zango du. Eta ezin kendu gaur egun menutikan. Ez da, lehen horrez. Lehen horrez, Lehen horrez. beti segi izan dugu. Aldau inditxeu gauza batzu, baina... Hori da, toke modernua eman diozue, Bueno, baina bai. hori da, Gu frigituak, beti ez? segi dugu, bai. Hori da, osagaiak esango dizkizuet. Gari zein zuria, otarranxkak, legamia, hasi gurinak, askotariko frigituak, txibiak, kataifi pasta, irina, ura gazakin. Osagaiak esan dizkizuet eta Bai. prest azteko. Bai, bueno, azkenien frituetan, barioetan azkenien berdina, danetan da bechamel bat, bate urdei espikua, besti txipiroia, besti gazta... Kolore honekin adibidez, pentsatzen dut txibilen tintakin egin da. Bai, txipiroien tintakin da. Hori da. Gaztakin, mejilloia, bakailaua, mingaina, eta hauek arrautza hauke. Da, orduan, bueno, ez dugu bechamel bat, txedak guztitean bechamela egin bakixe. Hori da. Eta, baina, bueno, ingo deuna da, horli bat igual batzuk ez du jakingo Hori iken, da. zabat. Ba, igual jakin bai, baina Prestitzeko. askoek igual bere ikutua Bueno. ematen dio, eta zuk eman diozu zure ikutua. Bai, ez eta- daga ingo berezitasun Hori, ditan, bai. Baina, hau jarriko du pixka, levadura pixkat. Bai, hori da, legamia. Ako jo, Ja. Ura gazakin, ura gazakin, bai, Hori da, pixkat. bai. Hau, urtu Bai, askotan igual ikusi izan denik adibidez, gaseosa, baitare zerbeza. Zerbezakin, hori da. bai. Bueno, azkenien... Garagardoa. Bai, ez da errezeta batekin, hau Ez, da ez. bakarrik. Honek ematen dio Edozein- beti horliri, geho, arrotzeko orduan ikusten dut gaza sartutzeko era badala, ez? Zaporekin o zaporei gabe. Bai, hori da. Bere funtzio hori itxen dala, Bai, ez pixkat da? altzatzeko, pentsatzen izango Hori da. da, bai. Bueno, hau, azkenian ez da kantidadiak eta pixkat jokatze deuseak, testurakin. Testurakin hori da. Zemateko... Loritasunean, ba, Bai, gero, zemateko loritasuna Bai. nahi dezun. gero pentsatzen dut batzutan igual, pixka fino, ondo. Segun nola da biltzeko orduan, Hori da, beste hori da. pixkat gorpuz gehiago eman Hori behar, da, ez da? pixkat lorixo gelitzen baldin mazaizu, bain berko jozu, orduan Bai. ur pixka gixo botako jot, eta Bai, bai. horrela da, ez da gainungo sekretua da. Ez dela nik izan da, ni kroketa salia eta amorratu naiz, Bai. Hau, betu, Bai, luntxetan da, igual naiz da, igual gaur egun ba horko bai pintxo desberdina, bai. baina beti kroketa epela jatzen danean, dana gustoko. Dano kroketa guztua jate. Dano gustoko. Ni nahi horietako beti kroketa guztua jateten. Bai, Astero bai, bai, bai. jate junik, Hori da. propatze junian, eta Bai, bai. aspertzezteana da. Gauza normala da, ez da gainungo berezikan zerrez, baina. Hori. Oiotuna. Eta hemen ikusten duzue, orduan hau izan da, urde espikoa. Bai, Hau egiten dizue bexamela eta nazten diozue, salda naztu berrian txibilen tintakin da. bai. Eta gero baita igual txiki-txikin dara A bai ber, txibila bearen bai, tipura eta igual. Bai, hori itxedeu guk txipiroiak itxeitxeu, Bai, normal, tintan. Bai, tintan, bai. Itxeitxeu. Eta gero arekin, Bai. itxedeu ja bexamel bat itxedeu, da aurra nastu itxeitxeu. Nastu, hori da, itxeitxeu. hori da. Ez daga zerrez gehiago. Ez hori. Testura hortan gelditzia. Beharki. Eta gero hemen, hauek arrautzak petzatet, Arrautzak dira, eta gero bexameletan pasau. arrautza egozi, Bai, zeatanin, laminetanin, eta gero horrek bildu bexamelakin. bai, hori da. Hori da, hori Hori da. da, eta gero pasau, bexamelakin pasau, eta gero ostu, eta gero irina arrautza, eta hogi arrailaua. Ogi arrailatua, Bai. ogi berrindua. Bai. Ogi berrindua. Ogi Piskata berrindua, ikasten bueno, gu, vale, vale, pixkanak vale. egea, bai. Hori da, eta hemen triangulu esango ginuke, Hori iruki da hau. mingaina. Mingaina Mingaina. txikituta, txiki-txikin, eta jarri zeakin, bexamelakin nastu, eta Bai. berdin, plaka fin bat, moztu. Osa, eta- mia, mingaina, egozi eta dara txiki-txikin. Bai, txikite, bai, txikite. Bai, porque leheno bestela igual zati handi xeguan, batzuk moztu Ez eta du gustokoa. moztu ezin da, Hori da, eta hori da. horregatik anitxe dugu, ez da beste Bai. arrazoi. Eta laukila, Laukia da krep batzuk da, eta barruan daka bexamelakin. Bexamela. Bexamelakin, Bai. hori barkau bexamela, baina bakailauakin. Bakailoekin. Bai, Hori da. bakailauakin, eta hau da mejilloia bea berdura batzukin da nastuta. Bere zekin, Bere muskuluarekin. Bai, bere Hori da, barrukoa, muskulua. Hori muskuluakin, da, nastuta, no? txikituta eta gauzak. Eta hau da Bai, berdina, baina kasta. Esango ginuke, famoso tigre esaten dana, ez? Bai, Hori hori da. da, hoxe. Muskulua, atea mamila, eta horrekin bexamelain. Hori da. Arte. Eta hau berdina, baina gastakin. Bai. Eta ja gaur egun gutxi ikusten dana dau arkumetxuleta. Bai, bueno, gu jarri. Hau betikoa da, eta pixka hau galdu da, Ba, Zuek mantentzen duzue? Segitze jau jartzen. Eta gero itxu hauek orliktan pasauta pregiuta. Bai, txibilak hori, bai. Hau mollejak, zeuta Bai. irinetan pasauta pregiuta. Eta langostinuak,
zeuta baita ere horritian pasatze dugu. Hori ikusteko moguan, ez da? Bai, Orduan moguan ikusteko moko zeakin hasiko geha. Bai, eta, zeak, Gari zain zuriak, Garitzain zuria, kataifikin jarriko du. erkiba. Hori. Vale. Egin dakoak esplikatu ditugu, eta ban, ikusi Hauei- berdianak egingo ditugu, ezta? Hauek, bai, Nik zurituko. bai, baino lehen adibidez itxe genu buruak kendu eta bustana bakarrik. Bai. Bueno, gu guain txedeu Erdikuak endo. nola burua gozua da, langostino ona ja, eta burua jende asko gustura txupatzeu, Bai. itxo iuna azalak kendu, eta hemen aurre bosatze dugu. Eta gero burua holaxe. Buruare txupa utxezu gustora. Erki. Genero ona balema da, ba, Eta kasu honetan atzetik ane, bustanarek hau kendu dituzu. Kendu itxezu, porque hori Bai. dekorazio bakarrik da, leheno esan, esko gine eusteko ere bai, Hori ez? baita, Guain baita, burua uste jozut, listo. Hori da. Hori da, arrazoi bakarra. Hori da. Eta bea ona. Bueno, a ver, Bale, ba. hau, pixkat, bueno, ba, arte gora. Bueno, hau, ez dakit duda, pasada no ez txorienetikan, kataifi pasta baino. Pasta kataifi da. Bai, hori Hau da, azkenien da, bueno, zuk leheno esan duzu modernua, hori ez dakit, modernua ez ematen Bai. joko izangoa, baina, bueno, leheno nire maman gara izan, ez zegoan, Ez baina zegoen. guain guk jartzei jau. Bai, eta da, hola, aripilo bat izango baliz Aripilo bezala, bat fin, bezala. fin, fin, fina da pasta, eta gero joko ematen du, ba, biltzeko eta horrela, Bai, ezta? biltzeko eta bai, Bai. hori da, beste Bai. baridai bat. Gaurko honetan, ba, frituekin erabiliko dugu, baino hau pasteleritzan, gozogintzan ere erabiltzen da. Bai, hau Bai. mila tokitzen ibiltzea, Bai. nik ez dakit, zegoen Ez adibidekan nazan, jartzen, gozuekin ere bai. Eroserrekin, eta hori porque da pasta bai. bat bastante ez dakana holako gusto haundikan, Bai. baino ematerio Joko ematen dio prejutze fritoa, bai. zunian, o labian itxe zunian, ematerio ba, krujientia, ez? Hori da, hori da. Osea, beste textura bat, ematerio, eta goxua da, ez daka. Bai, earki ba. Vale. Bueno, Listo hasiko ba. gez prejitzen orduan, zeak, langostinuak eta Aziburinak. kalamarrak. Bai. Hori, Hau ja da pixkat horli bat indeuna, Bai. eta honekin, ba, bueno, Bildu. ikusiko dugu, a ber nola hartetzen testura pixkat hola izan Bai. daila. Claro, hau da make bexamela. Bexamela, Eta gaurko ke. honetan egin deu, horretik pasako dian frejituak. Kio naiz da dana batekin. Osa, Ingo txeu danak prejitzuko itxeu, bai, baino, prejitu bai. baino, Baina ikusteko natesan moduan hau horrekin ikusteko pasako. moduan, ba, bueno, nola ditzukoan, Earki ba, hasi ba. A ber. Artze bauruna irinetan, zantzeko, Bai, behau da izan. bai. Hau listo, Aukenduko hau kenduko, dugu, bai. Hor lirik gatza pixka bota diozu. Botaiot gatza Ah, bai, bai, ez eta itxau, vale. baino, botaiot. Hori ez, Importantia fijatu eta eta- bastante berrezeteu gaina, Bai. Horli bestela bastante sosua gelditzea. Mhm. Hau ere berdin, kalamarra ere berdineko jo, Aige egiten betiko platera, frituak, Bai. askotariko frituak, ba, frigituta, hori zen. Eta, bueno, urte askoko etxe batekin gabiltza azte guzti honetan ibiliko gea baita ere, itziarren xalegi jatetxian, Bai. ez? Historia handiko etxia, Bai, aspaldikoa eta. aspaldikoa, Aspaldikoa. bai, baitu hemen argazkiak ere. Argazki zarrak, eta pentsatzen dek norbait bizialda hemen argazki hauetako, ez dakit. Batema bai, bonik gane. Batema bai, Nire aitza ordo, Ah, hemen atzian, alda, hor dauan gaztena, atzian Gaztena hoxen, hori, hori da, bai. hemen beste hori Aita bai. Agustin, Agustin, bai. Eta hau, hori da, aititza, neria, aikitan. bai. Lehen garai batian, hau zan taberna, denda, eta Danetikan, saltze genuen guk. Kartutxuak eta... Ez edo, danetik alpargetak eta pelotak eta janarilla eta, danak da ez? trukiak existit izan gara jartan. Bai, Eta... Zer korseterieko botoiak Baita ere, eh? Danetikan. Bakizu, Ja. erretxik egiten da, danetikan azkenian... saldu bihar. Azkenian esto korte Bai. inglesa moguan. Hori da. Arruan ebazan bat, korte inglesa deitze ziuena. Bai. Denda bat. Hori da, denda baten Hori da. danetik anon berduna. Bai, bai, Eta gero bai, zizena, ikusiko dituzu korte argazkiak ere. Hortzen zintzilikatuta albarkak, pelotak, beak izan duna, barruko erropak, danetikan, hori da. Historia handiko itxia, Artien eroskietan existitzen da. etzan eroskiz. Ondo. Hori alderdi batetikan. Eta gero, baita ere, hemen, hau, pergaminua, nola izan du, bai, hemen historia handiko etxe honek, Bai. badakarki, bilatu zuten, antxen, Mila sortzirun da laro eta batian, intzan,
reforma bat intzan, itxekua. Da kau plan hori daukau, garai hortako reforma intzana. Ordurako ja zaharra izango zen, ja... Garai batien, nola aurkeztu behar izaten zan, Dotore asko. Hola xean. Esplikazio eta guzti, Bai, hor betu itxi hori. Hemen atzian, jartzeitu. Esplikazioak zer egin behar zin. Esplikazioak, ze motibokin, zer gauzak... Oso dokumento politxa da, nahi hartu izan. Eta inbeste urtean ondo mantenduta, dotore asko, Ba, bai, suerte bada. Hori da. Bueno, ni segingo pregitzen. Bai, segi pregitzen, bai. Olio berezia erabiltzen dezula? Ez, olio garbixa berdu izatia eta listo. Hortikan aurrea ja... Hori da. Nola nabaritzen dan, frigitzen danean, kroketa bat hartzen daunean, olioa fresko izan dan, garbile izan dan. Olio garbixa berdu. Zituan antzematen da, Bai. Hori da. Gero, a ber, oliba egin itxen bali mazu, hobeto izangoa, bai, dudik gabe. Bueno, guk ez dugu oliba egin pregitzen. Bueno, nik uste... Hori da, kolore polita, ez da? Bai, ja, menikan aurrea. Listo, honen txeatea, aquí. Askotan zaten da, unientzako atea frito batzuk, eta gero gure desiertzen jateko. Dano guztura jan, Hori da, bai. Haure, bai. Eskuntzatzela, leheno. Hauei kutu bat gehiago mango jo. Bai, hori da, bai. Hau ja gauza gutxikin gehiago nahiko izan. Hauek, mollejak. Bueno, a ver. Azigurinak. Hori da, azigurinak. Alkume azigurinak, azontan alkumienak. Bizigutzen molleja de juio bai, kasi Hori da, bai, pixkanaka. Hola xen, azigurinak. Hemen ezan da bezala arrautze gozilakin, ikasi ditut, hau mingainenak, abe bakailuenak. Hauek, gaztanak. Abe gaztanak, hau pixkat, abe kurda jazpikunak, egon pixkana ezan nahi utzitzatekan. Bale. Hori, abe bai txibizenak, eta hau, muskuluena, hori da. Listo, baina beto hau egue. Aquí. Hori da. Hau, listo, hau itzaltzen. Ez mandikan, bai. Hau baino gai ja itzali ingo dugu, Bai, itzali. Aquí. Holtatzako. Hone batean lehen da bizi. Bai. Hau gauza gutxikin... Hori azkena, ez da? Bai, azkena botako dugu. Hori da. Ea nola gelditzen da, gure pasta berri hori. Kataifi pasta. A ver. Kataifi pasta. Uztet greziati datorrela, ez da? Ez dakit. Nik uste batz, bai? Nik ala jakin duen behin, bai? Exactamente nik, ez dakit. Zein eza. Hori da. Eta gero hemen txen, ipiniko dugu, garitzain zuria, danak ondo kabitu zesio. Hori da. Haunen atean. Eta garitzain zuria dago gordinik, ez da uretan gordinikan. Uretan ez diozu ikutu bat ematen, ez da? Ez dut izerrez eman. Da, bueno, a ber, jende batei igual iruituko zako... Gorregi igual... Gutxi ginda, ez guazke gorregi gutxi ginda, o ez dakit. Baina, bueno, bakizu... Baina, zuen nahi duzue tekstur hori eman. Bai, berdurak bakizu lehen jatezan dana biun inda. Hori da. Gaur egun ja geixo bilatzea hortzak haitzia, ez? Daki biunan berdu, baina, haure berdin zamar da. Karki ba. Kontu horta. Ez dakit zein daztatuko dute, hemen makina frito. Banan danak, ez da? Danak ezin gutxuzu jan, guain, bestela. Bat pixka hau biogu nahi, eta maia jaira beste pixkat. Azigurinak. Azigurinak, hau. Hori da. Eta listo. Ze dotoria platera, Beti-betikoak, baina gaurkotuta, horrentzen azken ikutuak. Legamia, irina, gatza eta gazdun urarekin orlia egin. Otarrantxkak zuritu, irinetatik pasa, orlirekin busti eta frigitu. Txibiak irinetatik pasa, orlirekin busti eta frigitu. Garizain zuria orlirekin busti, kataifian bildu eta frigitu. Askotariko frigitu guztiak, ekilore oliotan frigitu. Puntu-puntuan daude frigitu hauek eta dastatzeko prest. Lehen da bizi, zein hartukoet?
Nahi dizuna. Hori da. Danak dastatzeko asko arazu, Bai, hasingo naiz, Bat. Arrautza gozilena, ona. Bakailuena. Ez, gaztana. Gaztana hori. Gaztan zaborea. Bai. Txibilena. Osondo. Laukilean, hau zan, bakailuena. Bakailuena hori. Hori da, nola ikasi dituten, danak, Bai, hori danak gu hartzeko. Bai. Beste bat. Otarrazka, hau eskuekin. Bai. Hori da. Zintzen jobia, Bai. Aspaldi ez dut jan, eta hori dazatu imerrak. Eta azkenako utzi dut modernidadia. Ez da, gari zein zuria. Bai. Hori da. Etxe muturretik jan, hau utxuekin. Hori erdikua. Erdiko hori zein zan pentsatzen. Zati bat honela. Beharra dara frituak, Frito salien nahi eta... Zoragarriak. Bat beste binobila eta dana goxo-goxua. Eta krujiente kurruskatu horrekin oso goxuak. Bitarten izan zazu zure webgunean. Bai, irubebikoitza zalegi.net. Hor dituzue, bertako plater gehiago. Baina gaur, frituak betikoak, baina zoragarriak. Bagatoz bigarrengo platerarekin.